Gu gato Zornotzatik, ikatziki kadete femeninotik. Kadeteko gertasko gara. Artibaiko infantil neskak. Hemos ido mi amigo y yo. Eta etorri gara Bilbora ikusten likukan mezua. Hain izan. Izen diren provintzia bakoitzetik mezu bat. Euskal Herriko 7 herrialdetatik datozen gazte hauek elkarlanean sortu duten mezua biba zuek! Nondik garen, zergatik egiten dugun hau guztia. Zerk sortzen duen gutasuna. Aupa atleti, aupa neskak! Aupa atleti! Aupa neskak! Aupa atleti!